Atzo Kongresuko Diputazio Iraunkorrean Euskal Herria Bilduk 3 gauza frogatuak utzi zituen. Lehenengoa, Euskal Herria Bildu erabakikorra denean, eskubiari aurre egiten zaio. Bigarrena, Euskal Herria Bildu erabakikorra denean, jendearen interesak defendatzen dira eta ez eliten interesak. Eta beraz, jendearen bizi baldintza materialak hobetu egiten dira. Eta hirugarrenez, Euskal Herria Bildu erabakikorra denean, Euskal Herriaren burujabetza defendatu egiten da. Eta hortaz konturatu dira Espainiar eskubiak. Eta hortaz ari dira bortizki oldartzen gure kontra. Konturatu direlako, orain boto batekin hori egiten baldin badugu. Datozen legealdian, katalanekin, galegoekin, asturianoekin, aragoitarrekin, kanariarrekin, askoz gehiago izango garela. Askoz boto gehiago ukiko ditugula, eta askoz eta senatari eta diputatu gehiago ukiko ditugula. Eta horrez esan nahiko du, gauza oso simple bat. Oraindik erabakikorragoak izango garela. Eta horrez esan nahi du, eskubiari aurre egingo diogula, Euskal burujabetza defendatuko dugula, eta hirugarrenik, Euskal Herriaren eta bere herriaren interesak defendatuko ditugula. Horregaitik da Euskal Herria Bildu boto erabakikorra datozen hauteskundetan.